Kaixo Peña, zemuz gaur. Bueno, gargai berri tokatzen zaigu. Inventarioaren balorazioa egiten hasi berria. Osea, almazenak zenba balio du. Vale. Hortako ikasi bitu hiru metodo. Hau da lehenengoa, FIFO. Eta FIFO esan nahi du first in, first out. Vale? Lehenengoa sartzen dana, lehenengoa izango da ateratzen. Esan dizuten bezala, hau da lehenengo metodoa. Beste pare bat ikasiko jo baita ere. Bale? Baina gaurko lana, hau izango. Bueno, orduan, hemendik aterako zaiguna, izangoa, inventarioari balore bat emateko. Almazenak zenba balio duen, esateko. Gure itzakinek zenba balio duten. Bale? Egoera batekin hasiko gara. A ber, egoera. Daukeu Nikolas, eta Nikolas da ikastolako almazenaren arduradune. Eta berari eskatu behar zaio behar den guztia. Folio behar ditut, grapa behar ditut, axota behar ditut, tiza behar dut, lo que sea. Vale? Eta metodo honen arabera, Nikolasek zorrotz zorrotz jokatuko du, eta first in, first out ingo. Osea, lehenengoa sartu zana almazenen, huexe emango digu. Kadukatu beharko balu bezala, ba holako zerbait. Orduan, izakinak prezio ezberdinetan egosita egongo je, eta gu prezio horiek apuntatuta dauzkegu. Bale? Bakoitza bere garaian izan zuen prezioa. Ordu Nikolasek almazenen lehenengo sartu dana da guri emango diguna. Bale? Rigurosamente, ordenen. Bale? Guk almazena baloratzen deunen, geratzen denaren kostua hartu beharko dugu kontuan. Almazenen jarraitzen duna. Osea, ez deuna hartu, esango dugu. Bueno, guazen adibide batea. Adibidea estilo hontako zerbait izango. Ba, enpresa batek, ekitaldien hasieran, urtarrilen, baten, ba, omen zeuzken, 100 unitate. Eta 100 unitate horiek, erosita omen zeuzken beak, 10 € unitateko, hori da prezioa. Bale? Eta gero, ondorengo egunetan, ba, gauza gehiago pasatzen dira, ba, saldu, erosi, eta egin du. Orduan, urtarrilen 3, esate dizue, 50 unitate eroste ditula, baina orain ja, 12 eurotan. Urtarrilaren 5 saldu itxemen ditu batzu. Urtarrilaren 7 beize erosi. Urtarrilaren 9 saldu. Bueno. Eta esate zaizue. Almazenaren balorazioa egin FIFO metodoaren arabera. Lehenengo behar dugu olako kuadro bat. Zer olako zerbait prestatu behar duzue buruketa hauek egiteko. Ni fotokopiak emango nizkizuen, baina orain ezin dugu. Beraz, zeok entretenitu beharko duzue, olako kuadro bat, emango izue txantiloia, impresora bali emango duzue, ba, imprimitu, bale? Eta bestela, ba, hementxe arreglatu beharko dugu. Horrezkerren jartzen izue, data. Pues, clarito, ez? Data jarri bazue. Kontzeptua, hiru kontzeptu mota egokiko bat izangoa, hasieran jarriko dugu, izakinak. Eta horrek esan nahi du, almazenen, buruketaren hasieran, zer da. Hori kolokatu beharko dugu, zutabe berde horietan. Beste bat izango litzake erosketa o sarrera nahi zuena zein deun kontzeptu jarriko genuke, por ejemplo, erosi edo saldu edo baita ere posible litzateke erosle bat baino gehiago bali madauzkeo ba, jarri dezakeuz A saltzaileari o A erosleari o joatea badaukeu antolatzen hori baita ere. Bale? Hor dugu zen lehenengo gauza apuntatzea txantilo jontan, ja, ez da. Nikolasek esan digu urtarrilaren baten, izakinen batzuk dauzkela almazenen, sarreratan ez dugu ezan apuntako, irteeran ere ez, eta izakinetan apuntatzen dugu buruketak esaten zuna. 100 ale zeudela, 10 eurotan bakoitza, beraz, bere balioa, 1.000 €. Bale? Bueno, lehenengo franja, pasada. Guazen bigarren nora. Goazen hori hortara. Urtarrilaren 3 gaude. Eta badirudi, enpresa honek induna erosi. Zenbat erosi du? 50 beize. Baina orain kontan prezioa 12 izan da. Totalen 600. Irteerak hutsik, ez dugu ez horre apuntatzen egun hortan. Eta almazenen txukun-txukun antolatzen dugu zer daukeun. Hori inbeidatu, bale? Lehenengo filan apuntatuko dugu zer genuen. Osea, 100 ale, 10 €, 1.000. Lehengoa apuntatzen dugu, kopia egiten dugu. Eta bai, berri hau erantzuten dugu. Beste 50 ale, 12 €, 600. Totalen dauzkegu, ale kontatuta, 140, prezio, ez da okurritu ere batzea. Claro, jastakeri balitzateke, eh?
Eta balioa batuketa, ez? Lehengo 1.000 euro balio zuten, oaingok berriz 600 balio dute, pues ya está, 1.600. Guazen egune aldatzea, saltzea guaz. Eta saldu, sarreratan ez dugu zer sartuko, eta irteratan 50 saldu nahi ditugula apuntatzen dugu. Nundik hartzetet? Ni begiratzen dut, franja horira begiratzen dut, eta ikusten dut, dauzketela, 110-eko 50-12-ko. Hoi jartzeko. Eta ni 50 behar jut. Nundik hartzen jut? Pakete zaharrenetik. Eta pakete zaharrena da, 110-eko. Hoitatik. Orduan, 50 hartzen baditut, beste 50 almazanen geldituko je. Eta bigarren paketea berriz, ez da ikutur ez detingo. Berreta maramabiko 600 balio dutenak, horiek igual jarraituko dute. Bale? Oazen ikustean hola galditzean, orduan irteratan, berreta maroiek hartzeitut esan bezala amarrekook, da horre balio du, 500. Eta almazenen gelditzen dana, izakinetan gelditzen dana, die, beste 50 amarrekook baita ere, 500, eta bigarren fila, ez da ikutur ez deten hain. Berroita mardozken, amabikok, aseireun. Bale? Bueno, segitzen dugu. Zazpia etortzea. Erosi. Egoain gon erostitut, amabostekok. Berreun amabosteko, 3.000 kostatzen zaitera. Erteratan ez errez, eta guazen almazenea. Zer dauketen? Bueno, hau da txokolatea. Kopiatzen dut exactamente lehen zer neuken. Lehen neuzken. Berroita mar amarrekok. Geo neuzken. Beste 50 amabikok. Eta oain erasten diot 200-eko. Ba, nik ezin ditu nahaztu. Dena txukuntxuku jartzeitu. Eta horrek esan nahi du, oain momentuetan almazenen darela 300 ale. Kor dago, prezioak ez da pentsaure batuketa itea. Astakeri bat litzateke da hori. Eta balion berriz batuketa itea, 500, 600, 3.000, 4.000 eta 1.000. Bale? Aurrera guaz, salmenta. Behatzia goaz, eta saldu nahi dut, eta saldu nahi ditut, 100 Akordau, FIFON gaudela. First in, first out. Beraz, 100 lortzeko, hai madre, zeiten dut. Ba, hartu beharko ditut, pakete zaharrenetik aurrena. Amarreko ditakok, zen badauzket. Berreita, mar, denan gartzen ditut. Oan diken, falta zaipa. Oain hartzen dut, urrengo paketetik. Amabikok. Oik ere, denak behartzei txut, 50, baina gogan diken falta zaiz, pa? Zena falta zaizkit, 20, ez da? 20 horiek, 15 paketetik hartuko ditut. Ordu, 50 horiek, fuera. 50 amabiko, fuera. Eta gero, 20 hartu ditut, 15ekok. Oie, fuera. Akordau, 15ekok neuzkela 200, beraz, 180, gogan diken hor daude. Enaola aztuta, hor, 180, 15ekok kortxe daude, beraz almazena balioko du, 2.700 €. Bale? Hau, irakurtzeko, ze estilotako alek dauzket, bakarrik 15ekok, ze beste guztika hasta hori ditut, hola irakurriko genuke. 180 unitate daude almazenen, 15 €ko dena, kasualidadez, eta 2.700 € balioa hartzen du almazenak. Bale? Bueno, zemuz, zakitu lertu dira zuen. Venga, animo, dudei balimauk ezue, galdetu. Bale? Aio!